Gogorazten dizuegu liburutegian zaudeten bitartean nahitaezkoa dela maskara erabiltzea. Ekitaldia amaitzen denean, ez altxatu aulkietatik, harik eta gure langileek alan esan arte. Izan ezazue pazientzia mesedez. Halaber, sakelako telefonoak itzaltzeko eskatzen dizuegu. Eskerrik asko. Ondo etorriak, ondo entzuten da, ezta? Bai, orain bai. Ondo etorriak bide barrietara eta ondo etorriak gaurko ekitaldi honetara. Ezer baino lehen, esan nahi dizuet, solasaldia gutxi gora bera amaitzen ari garelarik, norbaitek galderaren bat egin nahi baldin badu, hemendik pasatuko direla papertxo batzuekin, ahots goran egin nahi baduzue bikain, baina nahiago baldin baduzue galdere egin idatziz, beraiek hartuko dizuete galdera, ekarriko dute eta egingo dugu hemen, bai. Bueno, esan bezala, arratsaldeon, bai, hau da pandemiak ekarritako modernidadea. Agian geldituko dena etorkizunean. Bueno, lotxa gutxiago, igual. Hori da. Igual horrela jente animatuko da hitz egitera, edo galdetzera. Arratsaldeon, eskerrik asko bioi ere etortzeagatik. Katixa Agirre, badakizue Gasteiztarra da, 80. hamarkadan jaiotakoa, joan den mendean, danok gara joan den mendekoak, danok ez, bai. Bueno, ez dugu esan gorduan, joan den mendekoa gara. Amek ez dute, bere azken liburua, 2016an elkarre kaleratutakoa, azkenengoa euskaraz, gazteleraz kaleratua da, aurton kaleratu du Transito argitaletxeak, Las Madres No. Iaz, 19koa da, eta aurton doa inglesekoa. Inglesekoa datorren urtean izango. Datorren urtean, 21. Aurten katalanez, atera. Bale, aurten katalanez. Beraz, lau hizkuntzatan irakurtzako aukera izango dugu. Eta Joanes Urkixo Bilbon jaio zen, joan den mendean ere bai, 50. hamarkadan, azkenengo liburua hau bai, ez? Aurtengoa da, elkarren eskutik heldu dena, Orratza eta kaltea. Hori da. Baina esan behar dugu ere bai, badagoela beste zerbait, beste genero bat, azken, 33 eskil liburutik pelikula bat aurkeztu da edo estrenatu da aurton, Imanol Raiorena, eta Hilkanpaiak eta zuk egin duzu Gidoia Hilaritza lana. Hori da. Honetaz eta gauza gehiagotaz hitz egingo dugu datozen minutuetan. Hasteko, pandemiari begiratu nahi nioke, izan ere pandemiak dena baldintzatu du halako batean, literatura seguruen ere bai, eta galdetu nahi nizueke, ia uste duzuen, genero berri bat etorrikote den pandemiaren eraginez. Katixa? Pandemia fiction. Bueno, ez dakit zer arratsaldeon guztioi, ez dakit etorri dator, bai. Nik espero dut ezetz. Genero bat horren inguruan bueltaka berriro, ezta? Eta arrazoi simple batengatik, kokoteraino gaudela pandemiarekin eta ez dugula horren gainean berriro ibili nahi, bai? Beste gauza bada, pandemiaren esperientzia global honek zehaztarna utziko duen gugan, sortzaileengan eta irakurleengan eta kultur kontsumitzaileengan zer nolako gauzak sortuko dituzten sortzaileek hemendik aurrera eta zer nolako gauzak eskatuko dituzten irakurleek edo ikusleek, ezta? Baina ez du zertan izan behar esplizituki pandemiaren ingurukoa, ez? Nik uste dut literaturak ez duela funtzionatzen hain modu hori esplizituan, metaforikoki eta simbolikoki ere funtzionatzen du, eta askotan, ari gara hitz egiten gaur egungo gauzei buruz, Star Warsen bitartez, adibidez, ez? Galaxia batean gertatzen diren gauzen bitartez. Orduan, bai uste dut, noski izango duela eragina, hau izan dela shock mundial bat eta guztiok utzi gaituela dardarka, eta horrek izango du eragina gauza guztiengan, baina ez dut uste genero konkretu batean gauzatuko denik eragin hori. Joanes? Nik ere ez dut alakorik uste. Pentsatzen dut behar bada,
konparatzen baldin badugu beste gertaera nagusiekin esaterako, orain dela urte gutxi gertatu den, sufritu dugun krisialdi hori, krisialdi ekonomikoarekin konparatuta, behar bada, gai bezala, behar bada ugalduko da literaturan pandemiarena. Baina horretaz aparte ez nago oso ziur. Begiratzen baldin badiogu historiari, eta historian gertatu diren holan tragedia nagusiei, batez ere gugandik gertatu diren bi mundu gerrak, hoien ondorioak literaturan ezberdinak izan dira. Bata bestetik eta tokian, ez? Esaterako, Bigarren Mundu Gerraren ostean, ara non galtzaileen herrian, Alemanian, idatzi zen, urrengo hamarkadetan, idatzi zen Bigarren Mundu Gerrari buruz. Baina Frantzian, behitu, non eta Frantzian etzen idatzi horri buruz. Eta gertatu zen literaturan errevoluzio bat. Gertatu zen Nugo roman, formalismo eta hori guztia. Eta beraien funtsa zen atzekoari uko egitea, bizkar ematea, ez aurrera begiratzea. Eta gero, hasi zen idazten gerrari buruz, segurazki, lagoreiko hamarkadan edo. Orduan, ez dago garbi, ez dago jarraibide argirik jakiteko zer gerta daitekeen gure artean. Noski ez gaude egoera berean literaturaren munduan. Gaur egunean argitaletxeek ez dute garai hartan eta Frantzian zuten indarra irakurle gutxiago daude, orduan argitaletxeek duten eragiteko almenak txikiagoa da, gero asko errazagoa da gaur egun liburuak argitaratzea, hortaz ugaldu egin dira gaur egunean ditugu idazleak nahi, altxarri bat eta agertzen dira dozena bat, ez? Baina irakurleak, bataz besteko irakurleak oso txikia da, ez? Hortaz, argitaletxeek ezin dute eragin joera konkretu bat, gaur egunean nik uste. Eta ez dugu jarribide edo adibide argirik jakiteko zer gertatuko den. Ez du pentsatzen joera berri bat, literatur joera berri bat etorriko denik, generoa esan duzuzuk, generorik ere ez, baina behar bada gai bezala, genero ezberdinetan sakabanatuta behar bada ikusiko dugu pandemia. Saiakerak ez duzu uste agertuko dira, ze filosofoak hasi dira hitz egiten eta egonda urgentziazko filosofia. Apur bat pentsatutako filosofia, apurka-apurka bai jentea ari da zuzenean horretaz, eta agian itxaron beharko genuke hilabete batzuk ikusteko zeharka zer egin esan duen honek denak, ez? Bai, baina hori ikusten da, saiakeraren generoaren baitan beti ikusten da, gehiago izango da estrategia komertzial bat, ez? Eta jake publiko hau daukagun honetan interesatuta, guazen ematera nahi dutena, ez? Eta gauza asko gertatzen dira, eta berehala dago liburuska bat azaltzen duena hori, ez? Badago, hori, argitaletxen baitan dinamika hori, baina ez dut uste literaturaren orokorrean kontuan hartzeko gauza denik. Halere, 21. mende hasiera honetan, argi ikusi den gauzetako bat izan da, generoak likidoak direla, ez? Hau da, gero eta nasiago agertzen direla, eta gainera, irakurle horiek, gero eta gehiagotan eskertzen dute bide berri horren urraketa, eta gero literaturare izki nagusiekin idatzitako sailkapen hori desagertzen hasi da, eta beste inkursio batzu daude, ez? Gidoilaritza, komikigintza, orain halako batean hartzen hasi da bezalako estatus bat, ez, Joanes? Baina generokin historian barrena beti gertatu izan da hori, ez? Ze hartzen baldin badugu generoen sailkapena nondi datorren eta Aristoteles ez alderako. Berak ezagutzen zituen, 4 genero ezberdinez, narratiba, lirika, epika eta dramaturgia, okerrez banago, ez? Ez nahi zaditu horretan, baina gutxi gora bera goratzen dut. Baina horrek ez du iraun aldatu gabe historian zehar. Esaterako garai barrokoan sortu zen novela. Eta novela sortu zenean zertzen genero bat, segurazki etzen generotzat hartuko. Garai hartan izango zen azpi genero bat narratibaren barruan. Baina gaur egunean guretzat zer da genero bat. Areago gaur egunean. Gaur egunean ja
novela beltza da genero bat, ez novela. Hortaz, zertaz ari gara, genero ez ari garenean, ez? Jar dezagun hasteko jarri bide bat, ez? Hemendik sailkapen honetatik abiatuko gara. Hortaz, noski, historian barrena, generoen sailkapenak moldatu egin dira egoeretara, gustuetara, joeretara. Gaur egunean gauza bera. Gaur egunean zer gertatzen da, komunikazioak ugaldu direnean, zera hurbiltasuna askoz handiagoa da, bapatekotasun askoz handiagoa da, hortaz, generoen sailkapenak ere nahaztu indira, inoiz baino gehiago historian, ez? Eta datoz hibridazioak, generoen arteko nahazketak, baina hala eta guztiz, oraindik ere, genero batzuetan gauza nahiko puruak ikusten ditugu. Novela baten erreseina ikusten dugunean, inork esan gabe zertaz duan, badakigu novela beltza dela, edo poliziakoa dela. Badakigu zientzia fikziozko bat dela, badakigu hori. Behar bada, nahazketa gehiago dator mainstream delako horren barruan, ez? Hor daude joera asko eta hibridazio asko, orain arte behintzat, orain arte modan egon den zera autofikzioa eta hori guztia, ez? Hori berria da, bai. Baina hori azken batean genero bat da autofikzioa, ala generoen arteko nahazketa bat, ez dakit. En fin, azken batean, niretzat generoa da sailkapen bat, zera asmo komertzialetarako baliagarria da, eta ni pentsatzen dut aldatu egingo dela, baina beti izango dugula sailkapen mota bat. Katiza? Bai, zuk esan duzu likidoak direla generoak egun, baina nik uste dut, eta Joanesek ere bide horretetik jardun du, beti izan direla likidoak, bai? Guri gustatzen zaigu, diot irakurle moduan igual, edo ikusle moduan gauzak batzutan txukun ematea, ezta? Eta gauza bakoitza bere kajoian, eta horrek errazten du kontsumo jarduera, ezta? Hori adibidez, Hollywooden oso argi ikusi zuten, eta Hollywoodeko garai klasikoan major horiek zeudenean, estudio handi horiek, bakoitzak erabaki zuen gauza batean zentratzea eta espezializatzea eta bere markaren parte egitea, ezta? Paramountek egingo du, ez dakit, westerrak, Metro Golden Mayer egingo ditu musikalak, eta orduan, ikusleak bazekien, ze joango naiz ikustera? Metro Golden Mayer, zergatik, badakidalako musikala dela. Zer da musikala? Hau eta hau eta hau eskainiko didana, ez? Generoak azkenean ematen dizu formula bat, eta formula horrek balio dezake ikusleentzat, zinemaren kasuan, edo irakurleentzat, jakiteko zer ikustera doa zen, eta balio du ere sortzailearentzat. Nolabaiteko kode bat ematen dio, eta errezeta bat ematen dio, ez? Western bat egiteko, zer behar dut? Llanero solitario, pistola, colt, ez dakit zer, salun bat, ez? Bere whiskia eta karta partida, betikoa, ez da? Guazen horrekin jolastera, baditut ingredienteak. Errazago da nolabait, produktua egitea, ingredienteak ditudanean, ez da? Baina, nik uste du, sortzaile, bai ikusleengan eta bai sortzaileengan beti egongo da innovatzeko nahia, ez da? Eta generoa beti mugituko da tentsio horretan. Tradizio bat, kode bat, ingrediente horiek, errezeta, esan dudana, eta betiko egitea, edo zerbait berria sartzea, ez? Ingrediente berri bat, ea ze ateratzen den. Beraz, generoa beti egongo dira mugitzen, beti izango dira dinamikoak edo likidoak, esan duzun bezala, joera horregatik, ez da? Tradizio batetik gatoz, kode batzuk daude, ingrediente batzuk, baina beti izango dugu zerbait berria sartzeko nahia, ez da? Eta zuei sortzaile moduan, behar duzue izan argi ze generotara zoazte, ala historia bat daukazunean, berdin zaizu eta gustatzen zaizue ate horiek edo leiho horiek zabaltzen direnak eta bidea zabaltzen dutenak bestelako esperimentazioak eta egiteko. Bietatik, esan dudan bezala, batzutan generoetatik edatea ondo dator. Ze ja badago tradizio bat, badago gauza probatu direnak eta badakigunak ondo ateratzen direnak, zergatik ez aprobetxatu hori momentu batean, ez da? Gainera komunikazioa ere errazten da hartzailearekin. Ze hartzaile horrek ere ezagutzen du tradizioa, ezagutzen ditu kodeak eta bar.
baina horrekin itxutu gabe. Zuk lehen esan duzu mainstreamean generoa ez dela errespetatzen, nik uste dut kontrakoa. Are eta komertzialagoa generoa, are eta gehiago errespetatzen da generoaren kode hoiek, bai? Osea, novela beltza, badakizu ze izango den. Agertuko da hildako bat, Eskandinaviako herrialde batean, ez? Eta aterako dira bi polizia, neska eta mutila, izango dituztenak arazoak etxean, bat alkoholikoa izango da, beti da gauza bera, ez? Novela historikoarekin gauza bera, emakume bat, 17. mendean, bapatean dala la letxe, eta, bueno, nik uste dut, hori, logika komertzialago batean, gehiago errespetatzen dela generoa, bai? Eta nolabait, formula horri entretenimendu bat bilatzen denez, genero horien bitartez, zertarako innovatuko dugu, ez da behar, ez dauka ambizio hori, genero horiek ez daukate ambizio hori. Baina, ateratzen bagara logika komertzial horretatik, orduan hasten dira sortzen esperimentazioak, gauza berriak, gauza nahastuagoak. Ez dakit hau zergatik esan dudan, etzen galdera, baina ez baina gurutzatu egin zen. izan da. Nik neure kasuan, ni beti hasten naiz modu honetan, beti edo ia beti modu honetan historien aurrean. Buruatzen zait gertaera bat edo egoera bat, eta buruatzen zait pertsonaia bat. Orduan konfrontatu egiten ditut. Pertsonaia hori bere egoera horretan, eta nola erantzungo lukeen, ez? Eta hortik. Orduan, zer gertatzen da, egoera bera ja ematen didala ze genero izango den. Niretzat oso argi izaten da, zentzu horretan. Eta orduan, Katixak esan duen bezala, hortik aurrera ja hasten naiz ezartzen kodeak, eskemak, ezaugarriak, eta horiek konfrontatzen ditut transgresioarekin, nolabait. Beti etzait ondo ateratzen, baina beti saiatzen naiz, ez? Kodeak hausten eta eskemak hausten. Eta sarri askotan genero garbiari erantzten beste generoen ikutuak edo zipristinak, ez? Baina beti abia puntu berbera, pertsonaia bilakatzen dut, lehenik eta behin. Eta pertsonaia horrek nola den bezalakoa, nola erantzungo duen, nola erreakzionatuko duen egoera horretan. Eta hortik aurrera bilakatzen, beti eskema estruktura konkretu batean barrena, ez? Alegia, historioak markatzen du generoa? Nire kasuan bai. Inoiz, eta orain dela gutxi gertatu zait, inoiz, ez da lehenengoa, baina ez da oso ohikoa nire kasuan, hartzea, idatziko dut zerbait genero honetan, ia ze buruatzen zaidan. Da, nire ariketa bezala, ez? Kasu honetan, gertatu zait terrore generoarekin, ez? Pentsatu, nik daukadan zaletasun partzial honekin, terrore zalea naiz, baina ez edozin terrore zalea, hortaz, nire gustuetatik abiatuta, nire irakurketetatik abiatuta, nire ikuspegitik abiatuta, ea zenolako historia bururatuko litzaidakeen genero honen barruan, ez? Eta hor nabile. Aizu, eta orain okurritu zaite, baina poesia idatzi daiteke terrorearen inguruan, esatu aterako, edo terroreak markatu dezake? Idatzi izan da, zera garai Victorianoan, zera... Edgar Allan Poe. Bai, idatzi zen, bai, Poe esaterako. Bai, baina... Bai. Bueno, bai. Ez que ez nuen pentsatzen terrorea... Baina zein da generoa, terrorea ala poesia. Claro. Ez? Bai. Orduan, ez dakit hor kasu konkretu horretan hibridazio batean gauden, ala genero huts batean, ala, ez dago garbi, ez? Ja, esan genezake... generoa dela historioak behar duen jaskera. Edo... Bai, horrela esan daiteke, bai. Ni pentsatzen dut, behitu, generoan arabera, gero uste dut pasatu zenigun galdera bat konkretuki horretaz. Edozein historio konta daiteke, historio bat edozein generotan konta daiteke. Bai, hori galdetu nahi nizuen. Modu berean ez. Ni pentsatzen dut, abia puntua berbera izan da, hartzen duzu genero baten bidetik edo bestearen bidetik,
historia ezberdinak ateratzen zizkizu. Nik ala uste dut. Bai, noski. Eta hor zer ikusia dauka beste kontzeptu batekin, tonuarena ere bai, ez? Ze tonu eman nahi diozun. Adibidez, nire kasuan, nire azken novelan pentsatzen, amek ez dute, ez? Hasten da, bi umeren hilketarekin. Sartzen da ume zainbat etxe batean, eta topatzen ditu bi ume hilda. Bere amaren eskuetan, ez da? Beren amaren eskuetan. Hor bai pentsatu nuela, nola kontatu hau, ez? Manekien horrekin hasi nahi nuela, baina nola kontatu, ez? Kontatu daiteke modu dramatikoan, bai? Drama totala, tragedia griegoa, bai? Edo kontatu daiteke nik aukeratu nuen tonuarekin, azkenean generoarekin lotuta datorrena. Genero beltzetik joan zara? Bai, thrillerraren kodeekin, ez da? Orduan ez da inbeste zer gertatu da eta tiraka egiten dugu hiletatik, baizik eta, bueno, pertsonai hori sartzen ari da pasillo batetik, eta nik imaginatzen nuen, zineman bezala, kamera eskuetan mugitu egiten dena, ez? Inestabilidade hori zer topatuko duen, ez? Eta zabaltzen da atea pixkanaka, eta topatu egiten du hori, eta, bueno, gero polizia dator, thrillerraren zerekin, elementu horiekin, ez da? Horrek ematen zidan, nik nahi nuen tonua. Horrek ez du esan nahi gero novela guztia thrillerra denik, baina justo hori egiteko eta hasteko bai erabili nuela tonu eta genero konkretu hori, eta genero horretatik nik dakidana, gustatzen zaidana, ikasi dudana, tradizio horretatik edanez. Eta gainera, kasu horretan ez da bakarrik zure iturria, ez da bakarrik genero literarioa, baita ere genero zinematografikoa, ez? Ze hor ere saltoak eta nasketak... Nirean ere bai. Zurean ere bai, klaro. Nik aipatu dudan bezala beti idazten dut estruktura sendo batekin. Eta hori da, gidoigintzatik datorkidan jokabide bat, lan egiteko modu bat, ez? Nik orain dela, zer esango dizuet, 35 urte ez nuen berdin idazten. Gauza laburragoak eta idazten dituen gehien bat, ez? Eta orduan, apurka-apurka eta gidoigintzan jardutearen poderioz, aldatu dut literaturan idazteko modua ere, bai. Idazteko edo lan egiteko modua. Gero idazteak, estiloak eta baditu bestelako arrazoiak, ez? Baina hori estrukturaren niretzat funtsezkoa da, estruktura batekin lan egitea. Zure kasuan gainera momentu batean alderantziz gertatzen da, hau da, ez dator istorio bat eta sortzen dozu genero literario bat, baizik eta genero literarioa daukazu, eta zinema gintzara eraman behar duzu. Bai, behitu, horren arira, gidoi gintza, nik uste dut genero literarioa dela. Pentsatzen dut, ez da narratiba klasikoa, ez da novela, ez da dramaturgia. Bien arteko zerbait dela esango nuke, ez? Baina badu literaturatik, narratibatik, badu esaterako deskripzioen partea, ez? Literario samarrak izaten dira, nire kasuan samarra baino gehiago, beti leporatzen didate, asko enroiatzen zara deskripzioekin, ez? Gero elkarrizketak baduten novelatik, edo oroar narratibatik, baina badute dramaturgiatik, ere bai. Hortaz, nik pentsatzen dut gaur egun genero bat dela, gidoia. Bai. Eta zuki, Katixa, ze zure azkenengo novela esatera joan naiz, baina artefaktu honetan, bai ikusten da zinemagintzaren ikuitu hori, eta bai ikusten da aukera bat zinemagintzara heltzeko, inkluso telesail batera heltzeko, ez? Bueno, hor gauza ezberdinak daude, bat da, nola denok gauden ikusentzunezkoak baldintzatuta. Ikusentzunezkoen bitartez kontsumitzen ditugu fikzio gehienak, inkluso oso irakurtzaleak garenok, azkenean irakurriko duzu liburu bat, astean bat, bi asko jota oporretan bazaude, ez? Eta aldiz, nik behintzat, telesaiak eta pelikulak egunero. Ez dago egunik ez dudana kontsumitzen edo kapitulo bat edo pelikula bat, ez? Eta hori nik bezala, gehienok esango nuke, gehiago kontsumitzen ditugula ikusentzunezko fikzioak bestelakoak, baino. Beraz, nolabait, ikusentzunezkoek daukate hegemonia kontaketan. Nola kontatzen den, esaten digute ikusentzunezkoek. Nola hartzen ditugun istorioak ikusentzunezkoek esaten digute. Haiek markatzen dute dena.
Eta bestelako narraziorako tresnak, edo bideak, literatura adibidez, ikusentzunezkotik edaten du, ala beharrez. Ez da edan behar duela, baina ala da. Nolabait gure garaiaren espiritua hori da. Eta ala behar du, beste momentu batean, bestelakoak izan diren bezala, ez? Horrek esan nahi du, dena baldintzatzen duela. Ez que inkluso gure ametsak, ni fijatzen naiz, nire ametsetan askotan, zine muntaketa bat daukatela, ez? Eta holako plano-kontraplanoak daude, eta ez zarete fijatu? Hori ez. Gaur fijatuko naiz. Fijatu zaitezte, ametsetan zaudetenean, nik uste dut ikusentzunezko hizkuntzak ere baldintzatzen dituela gure ametsak, ezta? Oso sartuta daukagun narratzeko modu bat delako. Saiatuko nahi gogoratzen, nire ametsak ez ditut inoiz gogoratzen. Beitu, esaten badia zuen ni bakarra naizela, arraro egingo zait, ez dut uste. Ez dut uste. Bihar goizean esnatzerakoan gogoratuko dugu zer egin dugun amets, eta katixarekin gogoratuko gara. Eta baldintzatzen du, ikusentzunezkoak baldintzatzen du novela egintza ere bai. Dena. Gaur egunean, eta urte askotatik, oso modan dago idaztea, bestseller delako horiek, eta hainbat idazlek, eta ez hain urrun jo gabe, gure inguruan ere bai, hainbat idazlek idazten dute adaptazioari begira. Eta idazten dute halako eskemarekin. Amerikarren gandik ikasitako formula, gaur egunean gehien kontsumitzen den literatura, oro harrez nabil euskal literatura, orain gehien kontsumitzen dena da oso formulistikoa. Dana dira berdinak, hor ikus ditzakegu zera Nafarroan kokatutako eta Gasteizen kokatutako aipatu nahi ez ditudan novela batzuk, ez? Oso formulistikoa dira, ikaragarri txarrak. Esan dut nik hori? Ez dut esan. Esan nahi duzuna da, badaudela persona batzuk idazten dutenak beti begirada harago izanik. Osea, beste formato batzuetan, beste euskarri batzuetan, beste genero batzuetan, pentsatuta. Hor, Arkaitzkanok esaten du novelista guztien ametsa dela novela inadaptable bat idaztea. Baina nik uste dut gezurra dela. Eta novelista guztiok nahi dugula pantailara eramatea gure novela. Ez bada diruagatik, ez bakarrik diruagatik, baizik eta jende askoz gehiagoren gana iristeko almen horregatik ere, bai. Inkluso pelikula bat jende gutxik ikusten badu, ziurrenik liburuak baino irakurle gehiago izango ditu, edo. Beraz. Eta historioak egiten du bueltako bidea, esan nahi dute pelikula ikustera doan jendeak gero hurbiltzen da literaturara edo hor gelitzen. Hombre, nik uste dut argitaletxeak bai saiatzen direla hortik edaten eta aldatzen diote portada adibidez, oso tipikoa da, bai, azal aldatzen diote eta jartzen diote pelikularen kartela, horrela imaginatzen dut kasu batzuetan. Dena dela ez dut ustela fenomeno orokor bezala, jendeak ikusentzunezkoetan deskubritzea novela bat eta gero novelara jotzea. Fenomeno orokorra bezala ez dut uste. Irakurleen artean hori gerta daitekela noski, baina, klaro, irakurleak zenbat gara, ez? Hori da. Hortaz, eta gertatzen da sarri askotan, jendeak ikusten dituela adaptazioak eta ez dela enteratzen. Ja. Baude kasuak, adibidez Juego de Tronos, hor bai piztu zirela gero salmentak liburuenak, baina ez da ohikoena, hori egia da. Oin behitu, Netflixen, estrenatu da lehengo gunean, El desorden que dejas, teleserie bat, espainola. Hori da adaptazio bat, nik irakurri non novela, eta zenbat edakite hori adaptazio bat dela, non ikusten duzu hori. Plataformek orain ez dute hori iragartzen, ez dakit komertzialki etzaielako interesatzen edo, ez dute indarra hendirik egiten zertzela da horretan, hau adaptazio bat da. Komertzialki ez diote, segurazki atarramendurik ateratzen. Ikusten ari nahi zen adaptazio asko plataformetan. Zuk esan duzu telesaile hori, baina pelikula eta telesaile asko daude oinarrituta idatzitako liburuetan. Eta komikietan. Eta komikietan, bai. Marvel osoa dago hor. Hori da beste fenomeno bat. Hainbat eta hainbat komiki idazten dira gaur egunean horra begira. Ez bakarrik bestsellerrak. Komikiak ere bai. Hemen, ez dago lako industria, komiki industria edo merkatu handirik, baina Frantzian eta Belgikan eta
nik ezagutzen dut kasua daukat lagun bat Gipuzkoarra, Frantziarako idazten duena, eta dabil komikeak ateratzen Frantzian, eta berak daki oso ondo, eta berak esaten dit, kontratuan agertzen da beti klausula hori, telebistarako edo zinemarako adaptazioen klausula, gure artean bezala, literaturan ere argitaletxe gaur egunean ipintzen digute olako klausula bat. Denek ez, baina nahiko normala izaten da. Baina, konbikietan, pilo bat, zuk hartzen duzu Netflixen katalogoa edo HBO-ren katalogoa eta hainbat daude, gu jakin gabe. Baina eleberriak ere bai, baina hori beti gertatu da. Ikusentzunezkoak beti edan izan dute literaturatik. Eta Hollywood klasikoak beti danik, guk ez dakizkigunak ere, Tiburon novela bat da, adibidez. Gehienak, txuk pentsatu Hollywoodeko pelikula famatu bat, eta ziurrenik, esango dizut, 180ko ziurtasunez, novela batetik datorrela, ez da? Hartu Westerren urrezko garaian, erdiak ziren. Westerra baino lehen novelak ziren, ez da? Western genero sinematografikoa baino lehen novela genero bat zen, ez? Orduan, orain gertatzen da, plataformekin dagoela produkzio boom bat, asko egin nahi dutela, gerra bat dagoela kor plataformen artean, ez? Nork irabaziko pastelaren zati handiena, eta danak ari dira pilo bat inbertitzen, eta, klaro, historioak ez dira sortzen, nora begiratuko dugu historio bat nahi badugu, hor literatur mundu daukagu historio pilo batekin, ez? Nola ez dute jokoara iturri bezala, ez? Normala da, esan edut, ez da fenomeno berria. Berria da, orain dagoen boom hori, eta hainbeste plataforma, eta hainbeste kompetentzia, eta hainbeste diru horretan inbertituta. Gidoilariek ala ere, ez dute hainbesteko diru horretaz askori jasotzen, ez? Zan nahi dut, askotan, gidoilariak, orain nahiko pozik dago gidoilariak nik dakidala. Telebista egintzan asko hobetu da, arlo horretan asko hobetu da, zinema egintzan alderantziz. Gero eta egoera txarragoa, orduan gero eta pelikula merkeagoak egiten dira, eta horrek eragina du gure soldatan ere bai. Ni nire kasuan ez naiz kejatzen, ze beti ibili naiz arlo merkean, euskal zinema gaintza beti mugitu da arlo horretan, hortaz ez dut nabaritzen aldaketarik ez, baina oro har nabaritzen da. Eta dago gaur egunean, nola eskari handia dagoen telebista gintzatik, telebista plataformetako zeratik batez ere, orain badago beste movida bat, Movistar eta Antena 3-en artean montatu dutena, eta horre ere sortu da eskari potente bat, eta, kompetentzia handia dago. Orduan, gero eta gidoigile gehiago behar dituzte. Eta, klaro, aurrekontuak igo dira, baldintzak asko hobetu dira, Netflix etorri arte, adibide bat ipintzearren, Netflix etorri arte zuek ikusita. Edozein telesail, Espainian, telesailek irauten zuen kapituluko zenbat izaten ziren, 75 minutu. Hori izaten zen iraupen eredua. Hori zen aberrazio bat. Gero, esportatzeko orduan ezin zuten inon saldu, etzelako sartzen inongo herriko telebistako nitxoetan, etzen kabitzen, etzen egokitzen. Orduan Netflix etorri zen, sistema amerikanoarekin, eta telesailak gehienez ere ordu bete. Normalean gutxiago. 50 minutu, 55 batzuetan, eta... 20 eta 25. Hori da beste eredua, ordu erdiko ereduaren barruan, 25, 22, generoaren arabera. Baina dinot ja, kapitulu luzeak, 25 minutu, Ameriketan ikusten badituzu Amerikar zerak, 55 minutu, edo 50 eta hortxe non bait. Eta orduan, mundu guztia egokitzera behartuta aurkitu da. Eta horrek ekarri du, kontatzeko orduan, kriston hobekuntza. Zuk ezin duzu kontatu
Historia berbera, aurrekontu berberarekin, ezin duzu berdin kontatu. 50 minutuan edo 75 minutuan, hori argi dago, ez? Eta beti, luzeagoa, txarrera, beti. Eta gero, ekonomikoki eta asko hobetu da egoera. Hor badago, mendu honetan, gauza pilpilean dago. Generoa eta literatura zari gara, eta generoak esaten ditugunean, esan dugu hasieran, gero eta likidoagoak direla, baina, generoak vertiente ezberdinak ditu, bai sailkapen bat nolabait esateko literaturari dagokiona, eta beste sailkapen bat da gizonezko eta emakumezkoena. Ez dakit emakumeen arotzat hartu daiteken garai hau. Katizazuk zer uste duzu? Zerain alako batean, egia da, igual orain ez hainbeste, baina egon zan bolada txiki bat, emakumezkoena boom bat izan zaila, ez? Literaturan diozu? Literaturan, bai. Euskal literaturan? Euskal literaturan, bai. Zehazki. Bueno, a ber, zuzendu nahi dut esandakoa, boomtzat hartzen zen, baina inoiz ez da pasatu 125-etik. Zan nahi dut, oraindik ere euskal literaturan nagusiak dira gizonezkoak, eta esango nuke munduko literatur guztietan gauza bera pasatzen dela, ez? Agian porzentajea beste batzuetan altuagoa da, gurean baino altuagoa. Bai, horregatik nuk esango emakumeen aroa denik oraindik, ez? Bai. Uste dut bidean gaudela, eta aurrera ari garela egiten, eta kristuna aurrera pausoak egin direla azken 20-30 urtetan, 20 urtetan, batez ere, baina oraindik ezin dugula konformatu, eta nik normalean eztabaidatu egiten ditut gauza horiek, zuk esan duzun bezala, ez boom esaten den hori, edo orain danak dira emakumeak, gero ikusten baituzu datuak hori ez da egia, ez da, gauza bat da pertzepzioa eta bestea errealitatea, eta errealitateak dio ez direla danak emakumeak euskal literaturan ez da gutxiago ere, ez da. Genero batzutan bai nabarmentzen direla gehiago, agian, baina adibidez poesian agian, edo, egia esan da, ari naiz, datuak begiratu gabe hitz egiten, igual ni ere aurre juzgo horietan erortzen ari naiz, ez da, baina ez orokorrean oraindik ere gizonak gehiengo dira, argitaletxetan oraindik gizonak gehiengo dira, sariak oraindik gehiengoak zerrendari begiratuta, historikoki oraindik gizonek pisu handia daukate, parametro guztietan oraindik ere gizonak nagusi, naiz eta, emakumeak ere hor ari diren gerturatzen, baina oraindik ari dira, edo ari gara, ez da oraindik aro hori edo... Eta ala ere, euskal literaturan idazle sonatuenak, eskatuenak, behar bada, ez dakadaturik, baina irakurrianak emakumeak zarete. Baina hori non ikusi duzu hori? Nik medioetan eta euskal idazleak eta emakumeak non nahi, ez? Gutxi zarete. Bernardo Atxaga, Arkaitz Kano, Unai Elorriaga, Kirmen Uribe, ez dakit. Kirmen hortik dabil, ez, non baita, azken boladan ez dut ikusi. Sentsazioa da, entzute gehiago duzuela, esan nahi dut, konparazioz kopuruz gutxiago zarete, noski. Baina gero, zaretenerako entzute gehiago duzuela, ez da, non baita. Edo hori da nire impresioa. Dena dela gauza bat esan nahi nuke. Nik uste dut, oraindik ere noski bide luzea geratzen dela. Nik uste dut, behar bada, nire impresioa da, bide luze horretan lortzeko helburu bat dela emakumeok, euskal idazleok ez duzuela jorratzen genero askorik. Genero konkretu batzuetan gaur egunean gehien irakurtzen dena literatura beltza, zenbat emakume daude euskal literaturan. Ia inorrez. Miran Gorrotzategi, Itxaro Borda, Amaia Azpaldoi. Oso gutxi, eta hartzen dituzu katalogoak, argitaletxetakoak, eta gehien bat gizonezkoak dira. Nik uste dut hori dela, horretara heltzen garen egunean, segurazki normaltasunetik
gertu egongo gara, ezta? Eta zentzu horretan, nik konparatzen dut erdal literaturekin, Espainiako literaturarekin, eta diferentzia handia da ikusten dut. Gaur egunean, genero beltzean, erderaz, emakume pilo bat dabiltza, eta gainera asko saltzen dutenak, eta zer esan nik ez, beste generoetan, ez? Fantasia, terrorea, euskaraz. Erromantikoan? Nik uste dut gehien saltzen den generoa erromantikoa dela. Hor zabiltzate gehienak, ez? Mainstream, erromantikoa, soziala, barne literatura, esparru horretan mugitzen zareta gehien, ez? Poesian, noski, ez? Bai, baina hor beste gauza bat nahazten da, eta euskal literaturaren partikularidade bat da, eta hain zuzen ere genero horiek ez direla asko jorratzen. Ez dago argi, idazle talde bat horretara novela beltza egitera jartzen dena, ez? Badaude batzuk, baina ez dira konsideratzen ere goi literaturakoak, batzutan inkluso azpi bildumetan publikatzen dira, ez? Elkarrek badauka holako azpi bilduma bat, ez dena literatura, beste gauza bada, ez dakiz zer, baina, eta hor joaten dira novelatxo beltz batzuk, ez direnak oso luzeak ere, ematen du, behintzat ala kaleratzen dira, beste ambizio batekin egindakoak direla, nolabait bajoagoak edo, ez? Zientzia fikzioa, egia da, erabat abandonatuta dagoela, salbuespen historiko batzuk daude hortik, orduan, euskal literaturak baditu bere gabeziak, eta nik uste dut hori dela bat, ez dagoela ondo jorratuta, beste literatur batzuetan oso ondo jorratuta dauden generoak, ez da, eta bere publiko propioa lortuko duena. Agian publikoa ez delako nahikoa horrelako nitxotan banatzeko. Gabeziak asko direlako, eta askotan trampa egiten diogu gure buruari konparatzen bagara Espainiako literaturarekin, eta inguruko literaturekin, ez da. Gure egoera, gure numeroak oso desberdinak direlako. Bai, hori egia da. Nik inpresioa daukat, irakurle gehienak emakumezkoak izaten dira, eta inpresioa daukat, hortik emakume irakurle horietatik sortu dela batetik idazle asko, eta, asko, idazle batzuk, eta gero bestetik emakumezko irakurleak eskertu duela emakume idazleen presentzia, eta hain zuzen ere hasi dela konsumitzen kakotxoen artean. Zergatik emakume idazleak sortu arte, edo ugaldu arte, literaturan emakume protagonista gutxi egoten zelako, hori da zera hain simplea ez, eta zentzu horretan, aurreratu egin naiz Goizalde. Ez. Zentzu horretan, zer gertatzen da, orain modan jarri da emakumezko pertsonaiak sortzea, ezta? Eta, claro, ni horretaz hausnartuz pizka bat, baina emakume idazleen artean ez da moda bat. Da beti egiten dutena, emakumezko pertsonaiak, ez? Orduan moda jarri da gizonezkoen artean. Gizonezko idazleok hasi gara emakumezko pertsonaiak ateratzen, ez? Eta moda gutxa da, posture gutxa gehien batean. Zergatik? Zergatik hasi dira gizonezkoa? Eragin sozial bategatik, ez? Orain gaur egunean, guaia da, ez? Emakumeak ateratzea eta goraipatzea, eta ez dakiz ebakin hori. Eta ze pertsona jola etortzen zaizu burura, pertsonai femenino bat, gizon batek diseinatutakoa eta idatzeko? Ez dizut esango. Niri zaitu labururatzen. Literatura beltzean, novela beltzean batzuk. Baina zergatik ez diazu, esan? Ez, Ramon Saizar Bitoriak idatzi du Miren eta erromantizismoa. Baina Ramon Saizar Bitoriak orain dela 50 urte ere, egunero hasten delako, ere emakume batzen protagonista. Koldo Izagirrek ere kaleratu zuen duela. Baina zuek ezarete konturatu genero ez ari garenean, zera literatur beltzean, euskeraz zenbat emakumezko protagonista sortu diren azken urteotan. Eske horra harrapatzen hausuz, ez da asko jarraitzen dudan literatur mota. Baina hori zuzentzunezkoaren eragina, lehen Katixak esan duena? Baliteke baita izatea. Baina zeola detektibe bat, neska izatea. Bai, olako batzuk gertatzen da. Burura etortzen zait kasu konkretu bat,
Novela urdai bain gertatzen da. Eta protagonistak dira ertzain batzuk, eta taldearen horrek baiezka egiten du. Protagonista, ikerle taldearen nagusia emakumezkoa da, eta badago beste emakumezko bat. Eta alako batean, ja erdi aldera edo pixketa horrerago, batean, estena batean, biak elkarrekin hitz egiten, eta hasten dira, esaten elkarri, ze ondo elkarrekin, ze ondo moldatzen garen, eta nahi nuke zurekin jarraitu lanean beti, eta ez dakiz, izan da, hasieratik eta batean hori irakurri eta pentsatzen, baina hauek ze hitz egin dute orain arte. Egon dira elkarrekin beste bi estenetan, eta biak izan dira laneko estenak. Ez dute elkarrekin beste ezer egin, eta batean, ze ondo eske. Lagunbinak. Bai, gara, osea... Zinematografikoki ari zara Bai, pentsatzen. osea, eta inongo funtsi gabe, pertsonaiak landu gabe. Zergatik, ipini behar ditut emakumeak. Orain modan dago eta ni inor baino guaiagoa naiz, eta orduan nik emakumezko protagonistak, ez? Pertsonaiak landu gabe. Orduan zer gertatzen da, marimatxoak direla azken batean. Dira, gizonezko pertsonaiak emakumezko izen batekin. Kasu ez dut esango, ez dut generalizatu nahi, baina irakurri ditudan batzuk. Irakurri ditudan batzuk, ez bat bakarrik. Eta azken batean moda hutsa. Moda hutsa. Ez dakit zehazki ze nobelei buruz ari den eta ez ditudan irakurri, agian arrazoia izango du. Bueno, hemen tartetxo bat egingo... Baina parkatu. Ez dut esan nahi horrekin ez denik egin behar, Egin behar da, baina egin behar da ondo, landu egin behar dira pertsonaiak, eta... Baina zuk ari zara pentsatzen gizonezkoak balira pertsona horiek ondo egongo liratekela. Agian ere kartoizkoak izango lirateke gizonezkoak izan da, ez? Hor nonbait, ez? Zuk irakurtzen duzu pertsonaia eta dinozu, baina hau azken batean gizon batek asmatutako gizonezko pertsonaia da, baina berak pentsatu du jatorragoa dela gaur egun emakumezko egitea. Baina azken batean, beti entzun izan dugu, denok entzungo genuen sarritan, idatz ezazu ezagutzen duzunaz, ez? Bale, baina zer da ezagutzen duguna? Ezagutzen duguna da ikasi duguna, ez? Hau da, ezagutza dator ikastetik, ez? Orduan, ez baduzu ezagutzen gai bati buruz, ikas ezazu. Iker ezazu, dokumenta zaitez. Eta orduan ikasiko duzu. Eta kasu honetan konkretuki, nik pentsatzen dut, emakumezko pertsonaiak ekarri egin behar direla. Nire azken novelan, aipatu duzun pelikulan, hilkanpaian, emakumezko pertsonaia nagusia dago. Ez? Baina emakumezko batek sortutakoa da. Bai, Miren Gorrotxategi. Egin batean, pertsonaia oso aldatuta dago. Abia puntu novelak dakarren, eleberriak dakarren abia puntu batetik, baina oso aldatuta dago hori egia da. Hortaz, baina eman zidan bidea, noski. Baina novelan, Horratzatak kaltean, ez da protagonista emakumezkoa, baina badu rol garrantzitsu bat emakumezko bat. Orduan, horretarako ni joan nintzen Ondarrura, Ondarrun gertatzen da, ikasi nun aipatzen dudan, jorratzen dudan garaiaz, eta zer gertatu zen, eta egon nintzen emakumezko batekin, egun oso baten, goiztarratzalde, hitz egiten, eta horretaz aparte, beste emakumezko baten, ondarrutar batekin. Baina lehenengo aldia zen emakume batekin hitz egiten zenuela? Ez, lehenengo aldia zen hitz egiten nuela, gero aterako nuen pertsonaia batekin, berarekin. Baina ari zara esatenia, ulertu danagatik. Hori, emakumeak ezagutzeko, emakume batekin hitz egin zenuela, ez? Ez. Saiatu behar duzula ezagutzen emakumeak nola pentsatzen duen, ez? Nola sentitzen duen, eta normalean, ni behintzat neure norabidean beti ipini dut neure idazkietan neure partetik. Ni gizonezkoa naiz. Hortaz, nik neure burua pentsatzen dut gutxi gora bera ezagutzen dudala, baina emakume bat bakarrik azaletik ez. Hortaz, emakumezko potente bat idazteko orduan,
pentsatu nun, pizkat gehiago zadutu behar nuela, ez? Galdetu. Konkretu, pertsonaia konkretu baten, kasu konkretu baten, ez? Bueno, hemen esan bezala detentxo bat egingo dugu, eta norbaitek zerbait galdetu nahi die honetaz edo beste zerbaitetaz, pasatuko dugu nahi baduzue horritxo bat, eta hartara, bueno, ez duzue hori bai, eskertuko genizueke nahi baduzue zerbait galdetu esatea horria pasatzeko. Zaila da horrela. Bestela jarraituko dugu, guk badaukagu hemen esateko asko eta galdetzeko asko. Edo igual nahi du. Igual nahi duzu ahotsez esan? Ah, oso ondo. Zu lasai. Nahi duzu bezala. Nahi duzuna. Bai. Nik erantzungo nizuke lehen esan dudanarekin. Nik idazteko orduan beti jartzen naiz puntu honetan, ez? Pertsonaia bat egoera konkretu baten aurrean. Pertsonaia bilakatu, pentsatu pertsonaia nolakoa den, nola pentsatzen duen, nola egiten dituen gauzak, ez? Eta orduan nola erantzungo lukeen egoera horretan, ez? Nola erantzungo liokeen. Hori aurkitzen baldin badut novela batean, pertsonaia potente bat, interesgarria, ez hain simplea, zera alde asko dituena, zertzelada asko dituena, alde ilunak, alde argiak, eta gero estruktura on bat, hori dira niretzat bi gauzak. Irakurri baino lehen ez dakit. Irakurri egin behar dut. Hombre, nik badakit zer nahi dudan idatzi baino lehen, hori bai. Gero lortu ez lortu. Baina zer nahi dudan bai. Eta beste inoren liburu batekin, irakurriz. Ezin da jakin. Baina gauza bat esango dizut, mundu honetan literatura liburu asko daude. Ez ditugu inoiz danak irakurriko. Hortaz, ez moztu, liburu bat azten bazara irakurtzen eta ez bazaizu gustatzen. Utzi eta joan horrengora. Hain simple. Bai, bueno, nik uste dut pertsonaia oso importantea dela eta estiloa, gauza bi horiek, bai? Estiloa da gauza bat harrapatzen bazaitu, ja jarraitzen duzula irakurtzen, ia berdin du zer ari zaren irakurtzen. Ondo kontatuta badago, joria baldin bada, bizia, berezia, eramango zaitu, ez? Nik, adibidez, nire gustatzen zait asko Ander Izagirre idazlea. Berak idazten du gauza batzuei buruz, niri inporta zaizkidanak, zero. Osea, ez dakite, ziklismoa, hartzak Pirineotan, gauza batzuk... Oso gauza, nigandik oso urrun daudenak, baina hain ondo idazten du, irakurtzen dio dala beti. Eta da, marabila bat bakarrik aditzea bere ahotsari, ez? Hori oso importantea da literaturan estiloa, eta ahots horren indarra, ez? Eta magnetismoa. Eta bestea pertsonaia. Pertsonaia trama baino importanteagoa da. Pentsatu zenbat novela irakurri dituzuen, trama ez duzuela gogoratzen ja, baina pertsonaiak geratzen dira. Pertsonaiak dira pertsonak bezala, ez? Ezagutzen badituzu, ia sentitzen duzu gertuko senide bat, lagun bat izango balitze bezala, eta gogoan geratzen zaizu hiltzatuta. Orduan, trama ondo egotea, struktura ondo egotea, ondo dago, baina ez da importanteena. Ez badaukazu pertsonai indartsu bat, benetan geratuko dena eta pertsona bezala konsideratuko duzuna, eta estilo bat hori guztia aurrera eramateko hasieratik amaieraraino. Beste norbaitek zerbait galdetu nahi du edo komentatu beste barik, ez da zertan galdera bat izan behar. Beira, nik amaitzeko nahi nuke hiriaz hitz egin ze 60 gara hiri batekoak, nahiko kalekumeak,
Eta iruditzen zaizue hiria genero bat izan daitekela? Bai, nik uste dut hiria askotan izan daitekela protagonista bat. Edo hiriak berak baldintzatu dezakela historio guztia, ez? Eta oso ezberdinak dela historio bat hiri batean, hiri batek suposatzen duenarekin, jende nahasketa, interakzioa, anonimotasuna, hori guztia, edo herri txiki batean, ez? Hil kanpaiak bat, bakarrik gerta daiteke landa eremu batean, ez? Hiri batean izango litzateke guztiz kontrakoa, nahien arteko dinamika horiek guztiz kontrakoak izango lirateke, giroa, sekretuak, beste modu batean. Ez dut esaten hemen ez dagoenik sekreturik, ez rollo txarrika nahien artean, baina beste modu batean garatuko lirateke, ez? Claro, genero bat zenbateaino ez daukat argi. Bai, Katixa dioen bezala, hiriak baldintzatzen duela historioa. Zuk hilkanpaia bat ezin duzu imaginatu Bilbo erdian, edo Gasteizen. Aterako litzateke, abia puntu berberetik, erabat historio ezberdina, ez? Segurazki. Garai batean bai pentsatzen nuen, gazte garaian bai pentsatzen nuen hiria generoa zela. Nire generoa izaten zen gainera. Egiten nuen edo zer gauza, poesia edo prosa edo dena delakoa, beti gertatzen zen hirian eta beti izaten zuen horlako kutsu berezi bat, ez? Hiria ez oroar hiria, baizik garai hartako Bilbozikin ura eta trantsizioko garbitzan hasi zeneko ura, ez? Konkretuki ura, eta arek eske presentzia handia zeukan, gaur egunean ezberdina da. Dana da argitxu eta handi eta moderno, ez? Baina arek, Bilboa arek, kriston presentzia zuen. Eta niretzat zen, hori pertsonaia bat. Generoa ez dakizen batean, gero idazten duzu poesia, idazten duzu novela, ipuina, hori dira generoak, ez? Pentsatzen dut, baina bai, hiriak badu presentzia bat. Eta diodan bezala, gaur egunean segurazki hiri berberak izango luke eragin ezberdina. Izango luke. Bueno, Katixa, badakigu 2021 batean, Katixak ikusiko du amek ez dute inglesez, eta frantsesez, eta holandesez, eta esloveneraz, bai, hizkuntzatan, bai. Eta bidaiak egin dituzu leku horietara guztietara? Bidaiena nila ez dakit. Hainbeste bidai geratu dira bidean, baina ojala, bai. Eta zerbait idazten ari zara orain? Bai, generozko gauza bat, oso genero konkretua daukan gauza bat. Nik ja aspaldi hasi nuen sail bat, gazteentzako novelatxoak dira, Amaia Lapitz da protagonista, eta bera da arkeologo baten alaba, eta bidaiatzen du, eta egiten ditu, abenturetan sartzen da, misteriotan sartzen da. Hori da pixkat nik neure hortzaroko irakurraldiei egindako omenaldian. Niri pilo bat gustatzen zitzaizkidan detektiben istorioak. De hecho, nik detektibea izan nahi nuen, hori oso argi neukan, hori zela nire lanbidea, ni eta lagun batekin ateratzen ginen eskolatik eta joaten ginen pistak topatzera, hori esaten ginen guazen pistak topatzera. Eta beti horrekin oso sartuta egon nintzen, baina igual, 13 edo 14 urte nituen arte, zain txikitan, Eta orduan orain horrekin, Amaia Lapitz honekin berreskuratu dut grina hori eta ilusio hori haurtzarokoa. Eta orain 3. novelari naizia amaitzen, urte berriarekin entregatu nahiko nuke. Eta gero beste novela, helduentzako beste novela batekin sartu nahi dut, urte berrian, bidaien artean, ea idazteko aukera daukadan. Eta hor ere, generozko elementu batzuk egongo dira, ze egongo da... Lehen aipatu duzuna? Hori, zera bi ume... Ez, hori ja eginda dago. Hori ja eginda dago. Bale. Ez, hau izango da, etorkizun hurbil batean kokatuta egongo da. Distopia bat. Bueno, ez da distopikoa izango, distopikoa ez da izango, dena izango da nahiko gure antzekoa, baina egongo da gauza bat askoz garatuago eta izango da errealitate virtuala, ezta? Jendea biziko da askoz gehiago errealitate virtual horretan, errealitate fisikoan baino. Zientzia fikzioaren zantzuak izango ditu, bai. Beitu. Euskal literaturan zientzia fikzioa, ezu. Ondo da. Eta Joanezu zertan zabiltza?
Ni nabil ez dakat literatur lanik eskuartean, bai pentsatzen badut ideia bat oraindik, baina besterik ez. Memento honetan nabil justu amaitu dut telesail baterako proiektu bat, Netflixera joango dana, saltzera, ia saltzen duten, erosten duten, parkatu, eta justu horrekin ibili naiz, eta hurrengo urterako, segurazki, hurrengo urtean errodatuko da, espada 2 urte barru, printzipioz pentsatzen dut hogeta batean, pelikula bat, eta justu egin dut beste bertsio bat, bi gara, beste lagun batekin batera, ezera David Perez Añudorekin, Ane pelikularen zuzendariarekin. Eta da zure herriko pertsonaia historiko bati buruz, Sakamantekaz. Bai, entzun da neukara bizinetela, bai. Horri buruz. Eta literatura arloan, hori, nahiko... Kaleratu berri duzu novela, ez? Bai, baina, klaro, novela idatzi nuen aspaldin, ez? Zehatzeatu da, gaina aterako zen, printzipioz liburu azokan, atera da orain urrian, noski, eta orduan, klaro, nik idatzi nuen, ja, iaz, amaitu nuen, ez? Hortaz, arrezkero nabil gai baten inguruan, baina, ez dakit, ez dakit ateratzen, segurazki amore emango dut. Katixa Agirre eta Joanes Urkixo, benetan eskerrik asko gaur guregan atortzeagatik eta, solasaldi interesgarri honetan parte hartzeagatik. Eta zuei ere, eskerrik asko arratsalde atsegin honetan, zuek ere hona etortzeagatik. Hurrengor arte. Eskerrik asko, guztioi. Eta gure langileek